Kaixo egunon, mi esker etortzeagatik. Nagorek esan duen bezalanik lansarean lanataria aurkeztuko dut. Uste dugulako gaiarekin lotuta dagoela, gaurko gaiarekin. Joanek biartean nek zer eskaintzen duen azaldu dut, agian hori bideratua dagoez enpresentzako, eta lansarean izango zen, hautagaiei edo langileentzako bideratutako lanataria, baina baita ere enpresentzako ez, beraien eskaintzak jartzeko. Lansarean Bai Euskarari Elkartearen proiektua da, Bai Euskarari Elkartearen xedea lan munduan Euskararen erabilera areagotzeko eragitea da, eta horretarako bai Euskararentzako espazio berriak bilatzen saiatzen gara, konexioak bultzatzen ditugu enpresa eta profesionalen artean, eta Euskaraz erosaritzeko espazio, proiektu eta tresnak sortzen ditugu. Eta horietako bat izango zen lansarean. Hemen hainbat proiektu aipatzen ditugu, agian ezagunena Bai Euskarari ziurtagiria izango da, eta Bai Euskarari ziurtagiria ia 1.200 enpresek dakate Euskal Herri osoan, eta gero komunitate horrentzako tresnak eta baliabideak sortzen saiatzen gara, eta horietako bat lansarean. Lansarean 2014 urtean sortu zen, eta zergatik sortu genuen, ikusten genuen hutsune bat zegoela edo zailtasun bat zegoela enpresek Euskal Herri osoan Euskaraz lan egiteko gai ziren langileak topatzeko, eta baita ere langileentzako edo profesionalentzako nahi zutenak beraien ibilbide profesionala euskaraz eginez, agian zuten hain errex topatzen lan hori euskaraz nun egin zezaketen. Eta lanatari hau da, bi gauza horiek batzeko baliabidea. Ikusten dezuenez, 2014 urtetik azten junden lanatari bat da, 10.000 lan eskaintza baino gehiago, 873 enpresa eta 10.000 hautagai baino gehiago erabiltzen dute lansarean lanataria, eta sektoreari dagokionez edo, enpresen kasuan denetarik dago, egia da batzuk badirela euskalgintzarekin lotuta, estuki lotutakoak, baina baita ere enpresa mota desberdin asko daude, beraien lanean zerbitza euskaraz eskaini nahi dutenak eta euskaraz lan egin nahi dutenak, eta baliatzen dute horregatik. Eta hautagaien kasuan, ehuneko handiena badira gazteak edo ikasketak bukatu dituztenak. Eta hor uste dugu garrantzitsua dela, askotan esaten delako ez, euskaraz formatzen gehala, unibertsitatea euskaraz egiten dugula, baina gero lan mundura salto egiterakoan zailagoa dela euskaraz lan egiten topatzea. Eta orduan honek bai izan nahi du bide bat horretarako. Eta honekin lotuta ere, baita ere lantzen dugu pixkat, praktikak euskaraz nun egin daitezkeen, hori ere identifikatzea, esaten dudana, euskaraz ikasi dut, eta nire praktikak edo euskaraz ere egin nahi ditut, eta horrekin laguntzen saiatzen gara. Zer da lansarean? Lanatari bat, edo zein lanatari moduan, enpresek lan eskaintzak jartzen dituzte, zu hautagai bezala izena ematen duzu, eta zure kurrikuluma osatzen duzu, eta eskaintzetara aurkezten zera. Besteak bezala, baina honek euskaraz lan egitea hori du helburu, eta hori da bere ardatza. Eta hemen ere bideotxo bat jarriko dut. Konturatu ginen, lansarean ataria oso eraginkorra zela eta kurrikulum ugari jasotzen genituela. Ikasten nuen bitartean, nire lehenengo lana lansareanen aurkitu nuen. Gure helburuetako bat da pertsonen garapena eta lanpostuen sustapena. Badakigu lansarean.edu zen bilatzen dugun hori erraz aurkituko dugula. Pertsona trebatuak gure proiektura erakatzeko tresna bikaina izan da Ikerlan Ikerketa Zentroarentzat. Lansarean lanatariak baldintzatzea eta betetzen zituen pertsona aurkitzen lagundu gaitu. Berria euskarazko komunikazio taldea da eta langile kualifikatuak behar izaten ditu. Lansarean atariak eskaintzen digun hautagaitza sare euskaldunak asko errazten du aukeraketa prozesua.
Nik betidanik garbi izan dut nire lan ibilbidea ere euskeraz garatu nahi nuela eta horretarako lansarean.eus atari ezinbestekoa iruditzen zait. Aipatu enplegatze agentzia gehala, horrek esan nahi duena da, homologatuak gaudela edo baimenduak gaudela lan hau egiteko, lan eskaintzak kudeatu, kurrikulumak jaso eta bitartekaritza hori egin ahal izateko. Lan eskaintzak alde batetik lan eskaintza arruntak edo enpresa pribatuenak ditugu, lan eskaintza pribatuak edo elkarte edo enpresenak ditugu eta baita ere lan eskaintza publikoak jartzen ditugu. Hau, hemen bai esan beharra dakat, EAEren kasuan sistematizatua dakagula IBAPekin eta orduan eguneratua mantentzen da, ez hainbeste beste lurraldeetan, orduan hobekuntza bat bai nahi dugu izatea, sistematizatzea baita ere beste administrazio publikoetan ateratzen diren lan eskaintzekin. Gero lanbide orientazioari dagokienez, saiatzen gera ere horren inguruan baliabideak sortzen, hau esaterako ez, adimen artifiziala lan elkarrizketetan nola baliatu, eta baita ere formakuntzak argitaratzen ditugu, egiten diren formakuntzak profesionalki ikasi nahi dezuna, ikasi alizateko eta hori aurkitzeko. Gero, erabileraz oso erresa da, hautagaia bazera, hautagaia naiz horretan sartu, eta kontua sortu dezakezu, edo sartu bat. Gero, hau da ikusiko zenun hautagai moduan, zure eskaintzak nola dagon, beste lanataritan bezala prozesua nola dagon, eta beste aldean ere hainbat aukera daude. Gero, kurrikuluma euskaraz egiteko eredu desberdinak daude, eta hor gorde ditzazkezu, eta segun eta nora izen ematen dezun, bata edo bestea erabili. Enpresa bazera, lehen sartu hartzinean enpresa naiz horretan, eta eskaintza berri bat egiteko ere nahiko intuitiboa da, hemen atal desberdinak beteko dira, gero deskribatuko duzu zer eskatzen dezun, eta bai hau aipatu nahi dut, batzuk erabiltzen dute lansarean difusio kanala moduan, horrigo lan eskaintza eta jarri zure posta edo horrea bialtzeko kurrikulumak, baina baita ere aldezu erabili plataforma bertan kurrikulumak igo eta bertan kudeatzeko dena, eta bertan ere harremanetan jartzeko hautagaiekin, aplikaziotik bertatik egin dezakezu. Eta hau da laburpena, eta hemen bai nahi nuen aipatu, azken eta uste dikerzu zurekin justa hitzen genuen, bai pasatzen zaigula, helburua da euskeraz lan egiteko erraminta bat izatea, eta bertan izen ematen dutenek euskaraz lan egiteko gaitasuna izatea. Bai pasatzen zaigula azken aldian, agian batzutan kurrikulumak gaztelaniaz edo frantsesez igotzea jendeak, guri adibidez gure bai euskari elkartean lan egiteko ere pasa zaigu, orduan pixkatarrara orduan saiatuko gera ea hori nola konpondu dezakegun edo informatikaren bitartez edo bai gutxienez abisu bat ateratzea jendeari ez, euskaraz lan egiteko lanatari bada, kurrikuluma ere euskaraz zigo. Eta hori, iradokizuni galderarik edo badezue lasai galdetu eta listo, mi esker.